Hore bada, zoi guztioi jakina daztea, aurten aitortza hori Ramon Zaizarbitoria idazleari ematea erabaki duela Gipuzkoako foru aldundiko gobernu kontseiluak. Gipuzkoar guztion izenean. Bi alorretan bildutako merezimenduak azpimarratu eta eskertu nahi dizkiogu modu honetan. Lenik euskera batua, euskararen eredu estandar giza finkatzeko egindako lana. Jakintzaren, komunikazioaren, kulturaren eta oro har gizarte bizitzaren alor guztieta. Eta bestetik, euskal literatura modernoari egindako ekarpena.